10 eguneko epea daukate epaitegian aurkezteko. Hitzordua ja dirudienez jarri dute otsailaren 13an, asteazkenean, eguerdiko 12etan Atotxako epaitegian azaltzeko. Egun horretan ez dakigu zer gertatuko den, dakigu ja zuzenean eramango duten martutenera, edo, baina hori da, 13a da azkeneko eguna. Orduan, egun hauetan zehar, hainbat ekimen prestatu dira. Aste honetan kalean ibiliko gea kartela jartzen eta esku horria banatzen. Ja lehenagotik prestatua zegoen gaztek prestatuta larun batean martutenerako martxa, kartzelan dauden hiru gazten elkartasunez. Goizeko 10:30etan trena hartzeko, hor tren geltokian, edo bestela 12etan espetxeko sarreran biltzeko. Hori larun bat honetan. Datorren astean eragilekin eta alderdi politikoekin hitz egingo dugu adierazpenak azaltzeko, eta pentsatu dugu datorren otsailaren 12an, asteartean, arratzaldeko 8etan manifestazioa egitea. Horren oso garrantzitsua da, ja azkeneko gazteria, eta oso garrantzitsua da 12an hemen jende asko biltzea manifestazio horretan. Horren denon esku geratzen da, ahotzao, edo beste bidez hori zabaltzea. Eta besterik ez dakigu, orduan ez daukagu, orduan eskerrik asko ona azaltzeagatik, eta egun hauetan bai kartelen bidez eta bai interneten bidez mobilizazioak eta horren berri zabalduko dugu. Bueno, besterik ez.